Gaurko gonbidatuak tortolaraino daude. Bai, ondo entzun duzue, tortolaraino. Baldakizue zer esan nahi duen tortolaraino, ezta? Bai, horixe eta horreaino egotearen arrazoia azalduko digute besteak beste. Gaurko platerak ez du hegazti kolumbiformeekin zerikusirik izango. Pasta egingo bai du. Kaixo launak, eguerdion, eta upa bikote ongi etorri, zer modu zaudete? Ederto. Ongi, hortxe gatze aize arrozako bi kide etorri zeate, ezta? Zenba laguntzeate berez? Bost kide gara, kide eta zate. hemen eneskai tokaiaku gaur etortzi, baina, bueno, ordeko guz, mutia. Sukaldari honenak etorri zeate. Honenak. Ez. Me katxila, mata honean sukaldea eta ze. Bueno, ikastea orduan, ezta? Hori da. Oso ondo. Saiatuenak bai. Hori da. Bikain, eta tortolaraino zaudetela, zeratik handa? Uso mota horregatik ez da izango, ezta? Hori erabili gendun despistatzeko pizka sareetan. Tortolaraino gaude, honintzan beitari Saharan zegoela, abesti bat bidalita, berari egokia iruditu zitzaion abesti horrentzat esatea tortolaraino gaude, kokoteraino gaude. Eta hori, eskatu geniolako abesti kainerito baterako, letra kainerito bat. Egixe da, Eta konturatu tortolaraino. garela, gentiek izugarrizko gogu eukin dauela esateko tortolaz gaino gaude. Osea, jentek aprobetsatu dauela, eta gupetzetan gero, bueno, aber zelan hartuko dauen jendiek, eta... Eta kiston Pasada. arrakasta eukidu. Bai. Pentsatzen duten olako arrakasta eukiko zunikan, edo zeuzentzako izan da zerbait ola berezila? Ez genuen pentsetan, egiz esan, gure lehenengo singela zan, mota askotako kanta dekoguz, eta hau zan igual ausartena, ez? Eta igual gure asmoa zan, zozer, bueno, lasaitxu hau hasi, ezagutzera eman beste modu baten. Baina... Hornekin lasai hasi basate ze etorriko ageo. Ez, bueno, botako gara, venga, kartutxo potente bat emango dugu, eta ia jentik zelan hartzen dauen. Eta ez genuen espero, inondik inora, hainbeste zabaltzi eta jentiek hain gogotzu hartzi. Zorionak eta jarraitu olatuan, da jarraitu borrokan. Eta gu bitartian, bueno, sukalde ningo deuna da, pasta pixkat, bexamelakin, hau gainean kurruskari bezala, eta gero entxalada eta pesto bat lagungarri bezala. Oso, no? Ederto? Sukalden ez dakit, baina jaten ondo? Ederto. Ba, ikusiko zuz zailo bikaina, datorren. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet pausuz pausu errezetakin nundik noa ibiliko gehan, ados? Oso, Bueno, no? hasteko eta behin ingo deuna da, bueno, ikusten zuen hemen pastatxo hau, egosiko deu, 8 minutu, eta gero gazta horre ingo diouna da, bexamela bat gehitu. Bexamela gehitzeko, ingo deu gurina, irina, esnekin bexamela prestatu, behin bexamela kaunean gazta pixka botako jo, puskat, krematuko deu gazta horrekin, eta baita ere siapia botako jo. Nasketa ingo deu, makarroiak bertara botako ditugu, ingo deu dena nahaztu eta ontziratu ingo deu. Ontzin jarriko deu hementxe, horrela sedana, eta gero izango deu, esan deu kurruskari bat bezala ingo deula gainetikan jartzeko. Orduan ingo deu gurina urtu, botako deu panko, palko bat dakizu eserran. Yes. Panko da, ogixetua, baino japonesa. Erabiltzeko, ez dakit noiz japones baten ontziat eta langostinuak eta kurruskari berezi bat egiten du, hola kurruskari potol, kurruskari hori da. Da, ogila, baino beste formato batian. Ingo deu, ogila gurin horrekin hastu, gazta erdila hola raiatuta botako jau piperrautza, eta nasketa hori gainetik jarriko jau, eta laberatu ingo deu. Vale? Eta gero, lagungarri bezala, ingo deuna da hemen. Bai, geresi tomatek, siaserbak, lapikon bota, gero bigaztak bota, feta eta burrata, bertan goxatu eta oregano pixka bota. Eta hori jarriko dugu platera eratzen dugun garaian lagungarri bezala. Eta hori gutxi balitz lagungarri bezala, ingo dugu hemen errukulakin, siaserbekin eta intxaurrekin. Eta baita ere, pusketa batekin hemen parmesanuana, ingo deu pesto bat prestatu. Eta pesto hori ere bai jarriko deu, lagungarri bezala. Ederto. Ados? Oso. Bueno, ingo deuna da.
Bau, hementxe, urtuko deu. Konforme? Eta gero ingozuna da, gazta hori ingozuna da raiatu. Vale. Orduan, raiatzeko, emango izunik hemen. Hauxe, ingo izutena da, boltxo handi bat eman. Eta dan ez diozu botako, bale? Zeatik anezan dugu, gordeko duela puxeta bat, gero pestontzako, bale? Gutxi gora era erdilla. Vale, konforme. Vale, hoi zure kontu, gero piperrautza, pankua, eta urtutzen aigean gurina. Vale, eta beste alde batetik, ea zerrekin jazte izueten. Zu gungozea pesto pestatzen, bale? Eta hoiteko ingozu, hementxe, morteron jarriko zea, riki, pixkanaka, dana batea ez sartu, zeatik bestela ezingozu birrindu. Orduan, nik usten detonen erdillakin nahiko. Nagazu lehen da honekin hasi, gero honekin, eta gero urrukulakin bukatu. Eta nora botako? Vale, botako zu, venga, beste ontzi batea, egia esan, haundik jadakazu hor, eta bestela gehitxu izango. Emateu txiki jadala, baina hori gero txikitzezunean hori dana asko murriztuko, bale? Konforme. Hemen txedakazu, gero bai botako jo, olio tanto bat, eta gazta ere bai raiatuta botako jozu, bale? Vale. Eta ni hasiko naiz, bexamelakin eta pasta egosten. Bueno, eta ekin dizaiegun lanari, eta liberian mingainai, bale? Ederto. Bueno, kontatu, tortolaraino, eukidun arrakastakin esan deu, nola, eta nauzi izango, diska berri batekin zatozte, zer da, azkenengo abestia, aurrenengo esan dezu dola? Bai. Diska zenbat kantukin etorriko da? Bueno, niño sarratu itxibari Vale, daukagu, vale. Baina 10 kantu edo izango ditu. Eta hau izan da, lehenengo kontaktua gure musikagaz. Ondo, eta beste anak atzekotasun eukiko due, o nunik noa ibiliko dira? Ez dauka zertan, ditugu danetariko abestiak. Badago tendentzia bat, igual, musika mota honetara, baina desberdina ditugu. Eta segurazki diska heldu aurretik oraindik beste sorpresatxoren bat emango dugu. Epa, Noiz ona, irrikitan gu entzuteko. Bai, egia esan, hasi ginenean, gure asmoa zan, zozer oso lasai eitea, jesarrita jotzea, zozer oso intimoa, bueno, Gora etorritzat. Hori da, eta maitu dugu tortola taratzen, ez? Baina gure asmoa, hori. Joan gara abestiak egiten, abestiak etorri diezen moduan, orduan, sasoi ezberdina pasatu dugu, oso musikari ezberdina gara gure artean bebai, mundu ezberdinetatik gatoz, musikaren mundu ezberdinetatik, eta orduan hori be azkenean igertzen da kantuetan, ez da? Bakoitza estilo badeuko, eta pizkatxo bat danetik topa. Eta noiz eta nola elkartu zinaten, historia guztia aurre emateko? Bueno, gu aspaldi batera ibilitakoa gara bebai, orain dela... 2007, ia 20 urte, utzi genuen beste proiektu bat, ene bada, erromeria talde bat geneukan. Ados. Eta orain haize horrozan gaudenetariko 5-tik 4, bertatik pasatutakoak dira. Oso proiektu luzea izan zen, erromeria askokoa, kontzertu askokoa, orduan jende gehiago pasatu zen, baina euretako batzuk bebai. Eta orain, egia da, Edurtzetatan ni banituen konposizio batzuk eginda, eta horiek defenditzeko nahi nuen norbait gertukoarekin batu, ea nola evoluzionatzen zuten, eta lehenengo joan nuen Edurtzetaren gana. Eta, lehenengoan konbentzitu nuen. Bai, kafe bat hartzen ditu zuenean, liada. Eta gero besteak ere konbentzitu genituen segidan. Eta hori da, Edurrek esan da bena, pentsatzen genuen gauza oso lasai bat, intimoa, polita, jesarrita egitea. Eta zuek elkartu eta zu atea zan, ez da? Esango dugu, lehenengo kontzertura eraman genituela, ja tortolaraino kalean dagoela, eraman genituen aulkiak, por si acaso jesarriko baginen. Ez genituen jarri. Eskarmentu askoko musikariak elkartu zate gainera, ez da? Bai, danetik, gainera hori, neritzetani txikitatik ezautzen gara, txikitatik trikitiza munduan ibilitako gara, baina, klaro, gure musikariak rock mundutik datoz, orduan beste ikuspuntu bat eman dauzku, ez da, eta bazkenien ez, nazte polit bat egin dugu hor, eta oso importante izan dena da, ene badan, hainbeste urte elkarrekin, gure arteko harremana be oso poliki izan dela, eta orduan dana asko zerrezau. Ez garela... Etxate utzetik hasi. Hori da, eta ez garela musikariak elkartu, betiko lagunak hori da elkartu garela.
Eta horreko azkenean ez, egiten dotzuna da askoz errezagoa, askoz gozoagoa. Eta noiz izan zen kafea ni egun hori, noiz? Guain dela zenba gertatu da hori? Hori izan zen 2022ko Gabonetan. 2022ko Orain dela Gabonetan. urte eta piku izan zen. Aspaldi ikusi gabe, hartuko dugu kafe bat! Bale, da behitxu non amaitu dugu. Bai. Zukal herrian, zukal Ona, ona. Bueno, eta beste kideak, nola entzen uten taldia, nola sortu zen uten dana? Bueno, ba geneukan nahiko argi norengana joango ginen, oso musikari esperimentatua dira. Rock munduti datoz, igual punkitik baten bat bai, baina musika asko entzundakoak. Eta horrek guri aportatzen digu musikalki pilo bat. Eta oso argi geneukan izan behar zela proiektu bat erlaza, baina ez erlaza jotzeko, ez erlaza aurrera eramateko. Jende erlazarekin gustora egongo ginela, leku erraz batean etxetik gertu izango dela, eta grabazioak eta ere horrela egiten ditugu. Leku erlaza, guk grabatzen dugu herrian daukagun estudioan, Lorentz Orlekortzen, Aitor Arinorekin. Super gustora gaude, baina eske logistika asko errazten digu. Dana erlaz nahi dugu egin, ez? Eta erlaz egite horretan, aurrera goaz oso gustora. Hori ni bakal lagun bat, ez dut, beti praktiko izan behar dela gauzak. Ez gauzak ez dianian praktikoak, dia deserosuak. Eta ez dianian deserosuak dianian, saia aurre egitea. Eta bueno, eta orduan bertan, ikusi dugu abesti hori, nola dan, nik ikusi dut behintzat, ze estilo gehiago, ez dakit, punki pixka sartuko zuen? Sartuko zuen bentera ez. Punkia ez da izango, seguro, baina ez, punkia ez. Bai, oraingo honetan izan da holan elektro-trikipop bezalako bat, horrelako den bat. Elektro-trikipop? Bai, hori zela, jakintzu batek izen hori jarri zion. Ona. Eta bai, izan daiteke, eta horrelako baten bat egon daiteke. Gero dauzkagu, trikiarekin igual tipikoagoa direnak, ez? Irish folk, rockeroak badaude ere, badago baladaren bat, eta bestiren bat oso ambientala, eta ere bai. Eta pentsatzen ari gara sartuko dugula abesti bat igual, trikitisa eta panderoarekin, bakarrik tradizionalearekin pizkat kontrastea egiteko. Nondik gatozen, bebai, apurtxo bat. Bikai, bai, nondik gatozen, da ikusteko zein dian gure oinarriak, ez da? Horre mango zutena da, gurina, urtu zaigula ja, botako zupanko dena, dana? Bai, dena, eta botako desuna da, ere bai, listo, hori da gainean jartzeko, 3 osagai hauek. Gaztazan, eta piperra utza bota bihartzen du, bale? Ordena berdin da? Bai, lehen da bezeo bota, igual gehiagi da dana egila zen, arrazoi dezu. Erdila bota, bota gurina eta bota piperra utza, bale? Eta niri koiara bat. Turi koiara txobaten mango izut, niri beste bat. Oso, no? Eta zuri beste bat. Tori. Oso ondo. Bikain, da bikain. Haure itxura hartzen nahi da. Utziko etena da bexamela nahiko ligeritua esateana. Zeratikan, gero botatzen dionian gazta eta ziapia eta beti lodituko eta ez nahi masa bat aurkitzea hemen. Gaina makarroi guzti bota berdizkio berta eta makarroiak ere bai hartuko due bertako esetasun pixkat. Oso ondo. Bueno, ze musgoaz, ezin hobe, ez da? Oso ondo. Zer dute zaizu erreportai bat ikustea juten bagea? Ongi? Primeran. Ba ikusiko zuen, ze leku eharra. Arima, gastro, taberna. Eta gauza oso goxo egiteitu bertan. Guazen area. Kaixo, ni Beñat naiz, Lasarten gaude, Zabaleta Berri auzoan, eta gaur Arima taberna aurkeztuko dizuet. Proiektua hoia 2 hilabete daramatza, eta 11 lagun gaude hemen lana egiten, eta talde oso polita egin dugu. Auzo hau asko hasi da azken urteetan, eta gu ikuste genuen auzoa pixkat bizitza behar zuela, eta horregatik taberna hau ireki dugu, eta gure helburua auzoaren parte izatea da, eta ingurunearekin bat izatea. Eta hortik dator Arima izena. Gure zerbitzua goizetatik hasten da, eta egun osoa irauten du. Gosariak ematen dugu, 11-takoak ebai, eta afariak eta bazkaiak ebai. Gure proiektua ikusi dizute, eta oain gure sukaldera errezeta prestatzea goaz. Hau Miguel da, gure sukaldari burua, eta oain brotxeta oiaskoekin eta txampioiekin
eta saltsa teriyaki pixka batekin egingo dugu. Hauek dira gure osagaiak. Hemen daukagu saltsa teriyakia, sojaekin egin dagoela, saketik datorren ardo txuria eta ardo txuri bat. Eta beste aldetik badaukagu ere jengibrea eta azukrea. Eta horiek dira saltsa teriyakiren osagaiak. Brotxeta iteko txampiak eta hoi askoa dakau, arroza ja egosia daola, eta bukatzeko sesamo eta tipurina putxo bat. Oain errezetarekin hasiko dugu. Lehenengoa arrozari hoi bat ingo dugu, eta beste aldetik brotxeta bat ingo dugu oiaskaekin eta txampioekin. Gozarietan, tostadak, opilak eta jogurreko boulak eskaintze ditugu. Eta gure tosta arrakastatxuena, krema gazta, aguakate eta izokina daka. Bazkarietan, hamburguesak, pasta, ogitartekoak, denetarik dago eta plater bereziak dazkau. Adibidez, bakalaua edo sekretoa eta bat. Arroza, tortita eta brotxetak listo ditugu eta plantxan jarriko dugu. Errezeta honen jatorria japonesa da, baina Miguelek bere tokea edo bere ikutu berezia eman dio. Gure bezeroak normalean auzokoak dira, baina asteburutan eta etortze dira Lasarteko zentrotik. Orain dela gutxi ireki dugunez, kartan berrikuntzako haindik egiten nahi geha. Eta hau asteburu honetan gure plater berezia izango da. Bueno, Joseba, hemen dakau gure brotxeta eta dena gonbidatuta zaudete gure Lasarteko Arima tabernara. Eskerrik asko, agur! Haupa Beñat eta haupa Miguel Ángel. Arroza berezi jain duen hola vuelta plantxan, eta gero teriak izaltza zego xogelitzean, Itxura ederra. Oso ondo kuadria, horrela jarraitu, eta urte asko nire duten zuen, iguantxe hasi zatela, eta grina horrekin jarraitu, eta iraungo zuen. Bezarkada handi bat. Bueno, gu gurian jarraituko dugu, hemen dakat bexamela utzieten bezala fin-fina. Guain ingotena da, makarronaria bai, egostea sartuko ditugu. 8 minutuan, bexamelak inaztukoet, oso ondo. Danez bota hori, igual erditja hola nahiko izango dugu, bale? Erditxu bat. Bale. Oso ondo. Hau, eneri topea dakabo, oso ondo. Bale. Naztu ingo dugu? Bain dena naztu, eta gero gainetikan jarriko jo. Bale, hau gorrekoet, eta hau garbitza botakoet. Goaz, txerrek itxarraka. Ze ondo, bueno. Eta ni bexamela, bain bihar detela, bukaera ningo dut, hau egosita honean, bexamelea bota, eta ja bertara... Ze gertatzen zaizu, Hemen, ez. Animatzen bat Azten un sekretu bat zegoela, Eskandalera, gaz. Ondo. Bueno, eta bideoklipa, ze harra. Ez da? Bai, asko gustatu zaiz, energia, gehor gizonezko jata, ikusi nun nola ana goite, nola, axota botatzen da dana, Egiz esan, bi baukin dugu. Eta jarri dozkue Ez que ze bi artista garritu zuen, oso errez. Oso errez. Acierto total. Hori argi eukin dugu behitu. Ez hauzkunean, lehen kontatu dutzen den moduan, produktoriak oso argi eukusi zuten, tortolarekin irten behar ginela. Osea, tortola izan berzala lehenengo kanta. Eta esan zigutenean bideoklipa. Guia ikusten ginen dantzan tortolaraino eta bo. Hasi ginen izerdi batzutan ja pentsetan. Jun baino lehenu ea. Bueno, ja. Eta batzar horretan irten ziren jarraian onintza eta etanan izenak. Eta intzen duten zuek behaiekin zuten bezala casting bat behaiek aukeratzeko? Hori zaltan, eta aurre, ez hori bai, ez zuen B-planik. Orduan, esaten mozku ezetz guk eseringo dugu, hau zelan defendatuko dugu. Eta oso erreza deitu gendu zan, lehenengo momentuan baietz, eta dana oso erreza izan zan. Eta mutile be, Ze xelebre beste kalabazakin zauztarra, Geo, ikusi nun beste brasileños jantzita, geo... Ez ziren papel errezak. Ez. Eszena batzuk grabatzen, igual gogortxoak izan ziren eta guzti, guretzako bebai. Eta beraientzat are gehiago, eta gero jendearen aurrean agertzea papel hori egiten, baina erantzun dute superondo oso eskertuta gauz. Danak eraman genituen guztiak
eske perfektua izan da. Osa, guretzat... Argi da hona da, bueno, papel bat iten nahi diala, eta hori horrela da. Bai, papel bat, baina azkenean beraiek ere ulertu zuten egiten duten papel hori benetan gertatzen diren gauzak direla, ez? Jarrera horiek eta guk hori nahi genuen abestiarekin salatu. Hori kontatu pizkat, hori da, zer kontatzen dezu abestian jendea ikusten? Abestian kontatzen, erakusten dira, mikromachismo, mikro baldin badira. Bai, o makro batzu, bai. Bai, hori da. Gizartean pairatzen ditugun mikromachismo guzti horiek, ez, konturatu gabe. Adibidez, niretzako autobusean zenbat aldiz joan gara horrela, askotan. Eta ez duzu identifikatzen ezerekin, baina bai da, edo... Ojo, sukaldariaren txistea oso barregarria izango da, baina... Eta batzutan normaltasun baten barruan ikusten dugu zela, bideoklipea ikusten ez, dan hori pasatu jako horrelako zerbait, ez? Autobusean joan, edo norbaiten begiradak aguantatu behar, komentarioak, ez? Lekuzkanpo... Eta asmakizunarena, asmatzen da, neskabatek ustakize asmatzen dugun, exactamente neuker ez dakit, baina ninaz asmatzen duena, eta lapurtzen dirat, patentea beste batena da, eta izena beste batena da, eta hori historian gertatu da, mila aldiz. Eta horregaitik uste dugu ere, bota dugu hori gizartera, bai usaintzen genuen, izan zezakela harrera ona, usaindu bai, jende oso potentea zegoelako baita ere, eta bestia, bueno, mugitua da. Zueke bai. Eta bota merito bestiek, Eta, baina, zelan barneratu da den gizarteak hori... Hala izan da, eta gure, egia esan sukaldari guaine, Euskal Herriko sukaldari, guain dela 40 urtetik honein da, eta batezun danak gizonezkoa ziala, ez da? Baina, emakume zuen etxian lanian. Hori da, etxe gehienetan sukaldatzen agian ez emakumea, ez da gure kasua, baina, bueno. Baina, eta gero, ez, jende aurrean agertzen direnak figura asko, ez, gehiena gizonezkoak, eta hori hainbat eta hainbat lanbidetan. Eta guain di jarraitzen dut, asko txokundu behar du. Bai, eta gero, hortik tiratuz pizkat, orain etortzen zai, galdetu ez dira zugin, baina nila kontatuko dut, gure abestietarako letra asko, gehienak hortik doaz. Bada, adibide, gorazarle bat, urteetan zapalduta egon diren emakume hoiei, izan daitezke gure amonak, gerra denporatik, izan daiteke adibidez abesti bat, euskal kopla tradizionalean, emakumea izan da, arlaua baino baltzau edana, josteko baino balio ez da bena, pasiora kaballeruarekin urten bida bena, ederlegia dena soloan ibiltzeko, eta guk guzti hoiei, buelta, emona izan diegu, ikuspegi feminista batetik alegindu gara danak. Nik hori ikustetena askotan hemen esate du, jode, herrialde horreta jun eta guain dikola daude, eta gu hemen guaintela gutxi holaxe gauden. Hobetzen nahi gara, hobetu behar da, eta guaintik bestatuko baino hobeto daude, baino zenbat okerrore bai, baino bateu, bituan zeiteuen emakumekin. Eta nola izan da hemen guaintela gutxi arte, Bai, egunerokotasuneko letra batzuk igual eraman doguz hori, ez? Kopla tradizionalak eroan doguz ikuspegi horretatik, gu txikitatik kanta doguzen koplak, ikasi doguzenak, eta agian ez dutzegunak emon benetako zentzun baten pentsau, eta bitu zenbat urte gongaren kantaten hau, ez da? Eta bitu zer dinon, ez? Eta hausnarketa hori bebai indogu. Gero letragileak be oso letragile honak dekoguz. Garrantzi handia mondotzegu proiektu honetan mezuari. Beste adin batekin harrapatzen dozku, ez da oindala 20 urteko, ez gara 20 urteko gazteak, ez da? Eta orduan, elkartu garenean eta proiektu honetan bai gure izen dugu musikaz gain, musikari garrantzi emon, baina letrari be bai, mezuari, eta horti doa, ez? Hori da, honintza da ezagutu dena momentuz, baina, bueno, lagundu digute, Berlizen entzaiatzen dugu, eta erdiak berliztarra da, eta Berlizen zeintzu duz, murizatarrak, ez da? Nik hor txunditzeitena da askotan eba, eta nola dakaen gaur egun eba eguan dikan, ez dut esango genero bat, baina segun zen musikak eta batzutan dialare bai lehenoko abestu horiek bezain txarrak eta okerraguak, eta nola dakaen arrakazta hori, Esatezu, nola daude sasoi hontan era horretara? Bai.
Baina, bueno, igual eskapatzen zaizkigu guri gauza batzu, bai, adin kontua ere izan daiteke, pentsatzen dut. Bai, baina, esan dut zuten moduan, gube bai kopla tradizionalak eta beste modu baten, baina ez dotzegun igual hainbeste reparatzen mezuari, ez? Oin beste adin batekin oso argi dekogu zer nahi dugun esan, eta zer ez dugun esan gure, ez? Eta gaur egun hori ikusten dugu gaztetsuek edo zer kantaten, entzau gure dugu... Ez dakila zer zetatzen nahi edo ez dotzela emoten benetako garrantzia, eta adin batera llegatzen danean, pentsau gure dugu, ez? Kritikotasun hori be etorriko dala, ez? Pentsau gure dugu. Bai, pentsatze dugu, bai. Zeratik batzutan ematu, jope, nik ustete, eta nire semia dazka, 8 urte, eta abesti batzuk kantatzen ditu, eta esatezu, ama, baina zera idea esaten nago. Nonik hasi ezu hori, eta... Bakiztu, gure etxian esateu Pepito geakutzi jola, eta beste etxian esateu Pepito, baina azkenian dana daude, sartuta historian. Bai, baina bueno. Ba, egila esan, bai, holako abestik eta berdia, eta zue bezalako jendea asko, egila esan. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Bueno, hemen txe, bai joa martxan. Ikusi zuen, hemen gaztak egin zion, eta dana ez jo bota, Baina, bexamela bota jo, siapia, badek izu zeran siapia. Mostaza. Mostaza. Eta mostaza bota joet, gaztare bai, kusi nola krematu deun. Bai? Hori bai, regimen hemen balin bazabete, pizkat, hau aperitibo, vale? Ez harri plater principala, vale? Ikusiko zuen gaur gazta, eta gazta ez zaio nahi gustatzen bai, igual beste zeo zein biharko, Ez alda ala. Dana gazta botako jogu gaur. Bueno, ikusi zuen ze historia arrain deun. Ikuet pasta 7 minutu hola gutxora kalkulatuet, eta ingo deuna da, behitu, bertara bota, behitu ze historie, Ai, ama, errein dugu gorkoen bai hemen. Esan dakua. Gero korrika ite galin bazuaz, igual beste zerbait jan, Baina, siestako denbola galin bakazue, earra platera ingo deuna gaur. Itxura itzela, bintzat. Itxura, earra. Eta guen, ingo deuna da bertara, jo beti hemen bexamelak haunian guztiak gura botatzia, urakin bete eta gero errez garbitzia. Guztien badeu lehortzen gero peauta gelditzia. Eta hemen, guen, gainetik botako deuna da, prestatu ezun nasketa, eta gehatuko da gero kurruskari bezala. Hola, botako jo, bildurri gabe, Hozeko zuen. Igual haure soboratu zizkat, baina bueno. Zuzen musoa zor. Ondo, nio. Totoren nio jarri galtzea. Ondik ez aguantatzen dut. Vale, ondo. Eta bikote, aizea arroxa, nondik anatera dezue izena? Bueno, azaldu behar dugu lehenengo zer da aizea arroza. Jenteak ulertzen dau aize la rosa bat, ez? Aize la rosa, ez. Ez rosa daramagu, baina ez gara aize la rosa. Ipar horratza esan nahi dau aize arrozak. Navegazio... Horratza. Hori da. Bai, baina mapetan agertzen dana, impreso agertzen dana. Eta horrekin gure izan dugu pizkatxo bat, hori gure ibilbidea markau, ez da? Hola, oso modu poetiko baten, esan, gu portu berdinetan ibilitako musikaria garela, hortik ibili garela elkarrekin, herri plazai plaza. Eta bizitzaren garai baten, bakoitzak bere bidea indau, eta bai familia edo bai musikalki bide desberdina jarraitu duguz, baina musikaren horratzak berriro bueltatu dozku, iparra markatu dozku, eta bueltatu gara... Eta atera genuen, bebai da kuriosoa, nola atera genuen, karo. Gu hasi ginen ensaiatzen eta hilabete batean grabazio bat genukan adostuta ja. Ja? Bai. Orduan, ametsetan antzeko, amets berdinak gintzen ikusten da. Eta estudioan, izen bat behar dugu, Hori esan ziguten, bueno, proiektu hau ze izenekin irtengo da, ja bestia grabatuta. Behar dugu ja. Eta eramaten genuen, genukan abestiren bat, miren agurmea berena, lehena paipatu dituta murizatarra, baina miren agurmea beste bada, edo enoka basolo, eta miren agurmea beren azken poesia liburua eskuetan, eta alako baten nun ikusten dugun, aize arrozaren mesua. Ostra, ze polita aize arroza, eta irakurri gendun, hombre, eta abesti bat egingo diogu, gainera, noski egin diogu abestia, baina hori izan zen estudioan, grabatzen ja, izena. Eta... liburu horrek inspiratu gaitu benetan, Abesti bat baino gehiago dago. Papatian ateatzeko zerbait eta hain identifikatua sentitzen esaten adanak, ez da? Bai, badeko esan nahi da. Egize da jenteak igual ez dauelo hain errez ulertu, baina... Kostatzen ari da. Baina, bueno, oin badakia. Hemen dago, aize arroza. Ona. Bikain, bueno, bikote, hemen txe, baitu, hau, labian sartuko dut. Ja, gure oinarri jein da dakau.
Hemen marmelada antzeko ipestatzen ari gio gaztakin da jungo geha, Bano, eta zu hortzea aizeak, borrokan oso ondo aizea. Orduan, ingo deuna da bitartean erreportai bat ikustea juna, Ederto, doz? salagarri. Urgitxi erretegira, eta zein goigue? Bazeo zeharra. Kutsiko zu ze gauza goxok dituen. Kaixo Joseba eta konpainia, zelan, hemen gaude Urgitxe erretegian, Leioan, Mitxel eta Gaizka, ongi etorri! Urgitxe erretegia 2019ko udan zabaldu egin zen, eta Leioako Unibertsitateko errepiaren igoeran kokatuta dago. Espazio aldetik oso espazio zabala daukagu, terreza handia daukagu, eta bai jangela pribatu bat atzean. Umentzako parke eder bat dugu eta oso proposa da familiarekin etortzeko edo kuadriarekin. Eta zer da bereizten gaituena? Produktuen kalitatea, ingurua eta tratua. Hemen egiten dugun sukaldaritza tradizionala da eta izarra parrilla da. Gure protagonistak txuletak, arrainak, bereziki olagarroa, lupia eta nola ez gure postreak. Eta orain, esan dudan moduan, postreak oso garrantzitsuak dira eta sukaldera joango gara bat egitera. Zatozten irekin. Hemen gaude Urgitxe erretegiko sukaldean, gure sukaldarekin, Mitxelekin, eta gaur azenario bizkotxoa egingo dugu mango eta pasio frutako kulisarekin. Hauek dira gure osagaiak, lehenengoz irina, azukrea, azukre beltza, azenarioa, arrautzak eta olioa. Gero, bikarbonatoa, vainilla esentzia, gatza eta kanela. Ondoren, frosti krema kobertura emateko, intxaurrak eta azkenik mango eta pasio frutako kulisa. Bueno, hasiko gara prestatzen gure bizkotxoa. Lehenengo, irina botako dugu. Ondoren, bikarbonatoa bota egingo dugu. Gero gatz pizka bat. Eta kanela be bai. Gero azukrea. Eta azukre beltza. Eta orain, hau dana nahastu egingo dugu. Eta ondoren vainilla esentzia. Gero olioa. Orain nahastu egingo dugu berriro. Eta orain arrautzak bota egingo ditugu. Errezeta hau asmatuta zegoen, azenario bizkotxoa. Eta Mitxelek, gure sukaldaria, Brasilgoa dena, bere ikutu tropikala eman dio mango eta fruta pasioko kulisarekin. Eta bere errezeta dela esan aldugu. Bizkotxoa amaitzeko, azenarioa bota egingo dugu. Eta oso ondo nahastu egingo dugu dana berriro. Orain bizkotxo masa erretilloan bota egingo dugu eta laberagoaz. Hemen daukagu gure azenario bizkotxoa eginda, oztu eginda, eta orain zatitu egingo dugu. Lehenengoz, beko partean, azenario bizkotxo zati bat ipintzen dugu. Gainean, frostia ipiniko dugu. Frosti honek esne gainea, azukrea eta gazta krema darama. Gero, bigarren pisua jarri egingo dugu. Eta bigarren frostia jarriko dugu gainean. Eta azkenik, intxaurrak jarri egingo ditugu. Bueno, Joseba, hemen dago gure platerra, espero dugu gustatu izatea, eta badakizu non gauden, Urgitxe erretegian, Leioan. Agur! Agur, obrigado. Ai, ama, bikote, zuek gozo saliak altzeate. Bai. Azenario tarta, bikaina eta goian jarri duena, eta ai, ama. Ja, desiatzen, area juteko ere bai hori daztatzea, eta gaina badaki gauza goxo gazi mordoa diteitu zuela, eta gero garra parke dakazuena horronduan, eta git, udako planeteko ezin hori ez, eta? Badeko. Hauei deitu, gero musika pizka jartzeko, Eta ja, txapo. Bueno, lagunak, gurian jarraituko dugu, besarkada handi bat, eta hemen txe, esandakua. Makarroiak labian dazkau, gainean gratinatzen. Hemen inbiaz deuna da, marmelada honei pizka gazta bota, eta ingo deuna da, bueno, ni gaztatxo hau, zuk hori, eta zuken eritzin behar dezuna da, falta zaizu gazta botatzia. Vale, oso ondo. Ni uste honen erdiakin nahiko izango zula, bale? Eta gero, botako jo zure bai, olio pixkat,
Eta gatzade bai igual biharko zun. Baina nola gazta hori, nahiko gatzatu dan, probatu ingo deu, eta gero ikusiko deu gatza pixka gehiago botako dion edo ez, bale? Vale. Oso ondo, bikote. Bagatzan dekot? Nik dakat hemen. Vale, eskatu. Baina hori da, gero dastatuko deu, emango izu beste goiala Vale. txiki bat dastatzeko, eta ikusiko deu bihar duna, ba ez. Bueno, eta baldakazu nun nahi kontzertuen bate, ose lotuta, edo... Bueno, bai, egin dugu ja, gure lehengoa egin genuen. Vale. Orain apirilean bukaera aldera pentsatzen dugu baten bat badaukagula, ziur ez gaude. Maiatzan ziur gaude, badaukagu pare bat. Bata bastante handia herri urratzen izango da, eta... Segunetan eritxe herri urratz? 14an. Amalauan. Maiatzak 14an. Ni 13an ititut urtiak. Bueno. Ai, aurreko egunean. Bai, Igual zuzenian bai, zuzenian ez. Dedikatuko dizugu, Ados. Eta gero badaukagu ere herri urratzen urrengo asteburua lotuta daukagu. Ados. Eta badakigu bideoa atera denetik deiak egoten ari direla. Baina ez dauzkagu ziurtatuta, guk ez behintzat. Ados. Gu eramaten gaituenak agian bai. Jakiteko nundik noa ibiliko zaten, bakazue web horri bat, edo badakazue sare sozialetan jarraitzeko gune bat, edo? Bai, orain sare sozialetan, ez da, hori beste, guretza beste deskubrimentu bat bai izan da, ez? Sare sozialen indarra, eta bai, Aizea Rosa taldea jarri eskero bai Facebook, Instagram, eta Twitterren. Twitterren. Hori da, horre... Bai, eta gero, bestia, bai, YouTubeen bideoklipa dago, baina Spotify eta plataforma guzti horietan ere jarraitu alda. Ze ona, danea. Ondo, bai. Ezinio, be. Bota dena botako deu, gazta krematu egingo deu, eta hau jarriko deu ondon laungarri bezala. Hola, guidirutze zaio nahi, krema gutxiak ala makarronak, pixka gehiago botatzeko. Hoi da. Bueno, eta gaur... Nahaztu, ezta? Bai, hoi da, naztu, olioa bota, bai, olio txorrota egar bat, eta gehatu berdu pixkat, hola, krema bat izango bazan bezala. Bale, haure garbitzea orduan listo, ez da? Hau da, pikote harra bota etena, dana inda dakao, pikote. Ez da, gizeingo deu, musika pixka joko zue gero, ez da? Bai, hori behar. Hombre, nahi deula, irrikitan gaude. Ondo. Eta, ze jorko zue? Da kasuen tortolaraino abestia joko zue, o besten ba joko zue? Ez dugu joko tortolaraino bixo bakarri gauzelako, eta putxu bat gelituko zan apur bat utxik. Orduan, pentsatu dugu, kopla tradizionaletatik, trikitiza tradizionaletatik, baina lehen komentatu batzuten pizkatxo bat, mesua aldatu. Bale. Mota hori naztu. Historioa da, emoten dau bi koplan tradizionala diesela, baina diez Xabiera Murizak egin zizkigun kopla batzuk. Eta kasu honetan da, bi emakumeren arteko sorginen garaiko maitasun historio bat. Ona. Zego xua. Eta hori, bere ze bai joten dezu instrumento gehiokin? Edo abestia hau... mantentzen dugu horrela. Lehen esan dugu moduan, da pizkatxo bat hori kontzertu amaieran egin duen azkenengoan ere, da esateko, Aizea Rosak estilo asko dakaz, ez dakigu urrengo kanta zelako izango da, badakigu nondi gatozen, ez da? Orduan, hemen digatoz, eta, gure mezuak zabaltzen. Ze ona. Eta adibidez, beste abestitan, ze gauza topatuko ditugu letretan, eta instrumento aldetikan? Instrumentuak ditugu gitarra bajua, bateria, trikia, eta panderoa, edurtzetak 1000 perkusio jotzen ditu, panderoa aparte, orduan hor dauz asko. Eta letretan, bada emakumeari gorazarrea, norbanakoari, norbera zer dan goraipatze hori, norberaren errespetu eskatze hori, denbora aprobetxatzeko momentua bilatzea ere, ez egotea atzokoa gaiti damututa eta biharkoan pentsatzen, ez? Gaur zer. Eta hori igual egin genuen pizkat, eskatu genio neneko abasolori abarkasi gutan pentsatzen. Ia argitzen diguzun pizkat eta guk ere ikasten dugun, ez? Ez que ze garrantzitsua da hori, eta batu otze zezango guen, oze garrantzikoa, hola, jun bernaiz, haber horrek zezatetet. Eta zelako lelokeri emotatzegun garrantzia,
eta inoiz ez gauz konforme, pasatako ezegaz ez gauz konforme, datorren ezegaz ez gauz konforme, eta bizi behar duguna da, momentu hau da, hau bizi behar dugu, eta benetako garrantzia emon behar dutzegu, ez? Ez gara gelditzen pentsatzen, ze ondo gauzen momentu honetan, ez? Hala da, eta nahi deuzio zein, etxi erosizia, Bai, hemendik beti, 40 bai, urtea beti jubilatzen nahi pentsatzen. zenean eukisteko Beti, etxetan. beti. Eta gaur ze, eta Hori bihar da. ze, eta... Eta bitartean, ez da, urte guzti honetan, amets hori edo helburu hori jarraitzen, eta egunak pasatu Bai. konturatu barik. Zaila da, egoazen tren Bai, honetan. teoria erresa izate Bai. askotan, ez da? Oso Teoria zaila da. erresa izate, Bai, baina gero hori praktikan da. jarri bergeu, eta gero danak ite du Bai, pekatu gu asko, ez da? lehenengoek. Bai, abestu eta abestu, Ia, zozer barneratzen sartzen Barneatu ja. behar da, Bai. udarako kantua izaten da, Bai, zuena orduan. eta igual daukagu beste bat bai, eta hori garrantzitsua da esatea, hizkuntza batzu, lau hizkuntzatan abesten dugu, eta mezua da ez, beti da ez. Eta uste dugu gaur egun gizartean mezu horri egon behar da bela. Dudi gabe. Eta, hortik doaz... Bueno, guk hemen esan deuna, betu hau ikusiko, eta ber, ze musaitan gelditzen kurruskari hori. Aiza igulania, baina pixka, betu, ja, gogortu zaigu pixka gehiago emango jau. Baina irrekitan gaude, harrapatu zuen eskusun juta panderua, Bai. abotzo berotu, eta ni platera datukoet, zuen musiketesun Ederto. bitatean. Ados? Konforme. Oso ondo. Adi lagunak eharra torreta. Babezu nintzanan boton, ez dakiz seguru nagon. Babezu nintzanan boton, ez dakiz seguru nagon. Zorgin danak erretzeko, agindu dabe Durangon. Babezu nintzanan boton, agindu dabe Durangon. Oizen dabil nire dama, bizirik libratu dana. Oizen dabil nire dama, bizirik libratu dana. Zorgin fama daukanetik, gehiago maite dudana. Oizen dabil nire dama, gehiago maite dudana. Erdeia eta bezaire, txintxilirin aire zaire. Erdeia eta bezaire, txintxilirin aire zaire. Dantza plazak egin gaitu, lora barrien partaide. Erdeia eta bezaire, lora barrien partaide. Mugarrako atxa aldu, arek eskutatzen gaitu. Mugarrako atxa aldu, arek eskutatu gaitu. Zutatik libratu eta amodioan trabatu. Mugarrako atxa aldu, amodioan trabatu. Na, bigote, mil esker. Eskerrik asko zuri. Hore batzuek hemen izatia. Berdin, Holako eskerrik abestik eta asko. danoi sartu arazi mesedez. Eta hemen dekau, gaurko errez eta bukatuta. Primera, Beitu, kue. kurruskari, azala.
Eundoko pestua, eta hemen txe, indeun asketa gazta tomate eta gainitzekokin. Kristona zueziate, kristona zueate, baki zue. Maiatzak 14 gelditu naiz ni herri urratz. Bai, Hoi gelditu naiz. han bai bentsat. Ederto. Bueno, goxatu eta goxatu erazi. Eskerrik Eskerrik asko, asko. Martin. Placer bat izan Agur da. lagunak.